idazle izandako Nemesio Etxanizen paperak eta ikertzen, eta Nemesio Etxanizen bitez hasi zen zabaltzen bere iker eremuan. Nik uste Nemesio Etxanizek eraman zuela handima egitea horretiaren gana, bien arteko gutun trukak eta aberatsa izan zutelako, eta gero hortik asko gehiago zabaldu zuen, iparraldeko autoretara ere bai, Pierre Lafitten idazlan autorioen bilduma bat egin zuen, Efien Salaberriren ere bai, eta azkenean Pako Zubipe bihurtu zen eta bihurtu da, berrogeita hamarkada ilun, ezezagun, lanbrotxu, horren gaineko ikerlari eta aditu handiena. Dana dela, eta horretaz du egina tesi marduru bat, doktorea bat. Ikerlari eta unibertsitateko irakasle moduan egindako karrera, baizik eta bere eguneroko lanaz aparte egindako ahaleginen fruituz. Baina momentu honet, oraingo honetan berriz zabaldu egin du bere ikerketaren eremua eta askoz hurbilago ekarri du. Hau da, Txillardegi 50. hamarkadan hasten da ekinean, zentzu guztietan, lanean hasten dalako, idazten eta politikagintzan ere bai, ekin taldea sortzen duelako, baina Txillardegiren ibilbideak jarraitzen du iaia izan arte, guain dela urte pare bat. Orduan, eta ibilbide hori osorik hartu du Pako Zubipek liburu honetako. Txillardegi esan daiteke izan dela, eta igual hau berokerian ari naiz, baina ez dut uste, Euskal gintzan eta Euskal abertzaletasunean 20. mendearen bigarren erdian inportantzia handiena izan duen pertsona seguru asko. Sabino Aranak fundatu baldin bazuen abertzaletasuna eta Eusko Alderdi Jeltzalea sortu eta aberriaren ideia eta kontzeptua eta hitza bera ere Euskadi eta ikurrina eta bere ereserkiak eta hori danak sortu baldin bazituen eta nolabait ere aberrien sortzaile izan baldin bazan, esan daiteke, Sabinoren ideien berritzaile handiena ez Txillardegi bakarrik, baina Txillardegi eta bere taldea izan zirela, eta baina horri forma idatzia eman zirena Txillardegi izan zen. Entzuzen ere, Sabinok euskaltasunaren muina arrazan jarri baldin bazuen eta abizenetan eta odolaren garbitasunean, Txillardegik hori aldatu zuen eta esan zuen ez nazioaren muina hizkuntza da. Eta euskara egiten duena da euskaldun, ez da abizenak euskaldunak dituena. Eta nik uste hori gutxienez gaur arte iraun duela. Gaur, eztabaida handia daude abertzaletasunaren inguruko diskursoa berritu behar dela eta ez dela eta bar, baina esan daiteke gu danok hazi garela Txillardegik finkatutako eskema horretan. Dana dela etzan izan egun batetik bestera egindako eskema bat eta ez da ere aho batez onartutakoa, baizik eta prozesu korapilatsuago batean. Eta